Eta gaurkoan bertsolaritza kontuak izanen ditugu mintzagai, izan ere larunbat honetan bertan Euskal Herriko txapelketa nagusia hasiko da Baigorrin. Horretaz hitz egiteko hementxe dugu apropos etorriko zaigun aditu bat, Ander Perez, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldean. Bueno, hementxe aurkezteko lanetan Nafarroako bertsolari elkarteko eragile eta bestalde batetik ere txapelketa nagusian antolatze lanetan zabiltza. Beraz, ikusten da buru belarri zaudela honetan sartuta, ez? Bai, bueno, azken hilabetetako lana izan da, eta orain ja, bueno, txapelketa nagusia, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia ja gainean dugu, eta beraz, bai, horri egiteko garaiez, eta gogoz ere bai. Oso, bueno, aipatu dugu. Asteburu honetan bertan hasiko da txapelketa, Baigorrin, denbora desentea aramazue ja hau dena prestatzen, dena martxan daukazue. Hori da, bai, bueno, azkenean, 4 urtean behin egiten da Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia. 4 urte ez dut esango, baina bai, azkenean txapelketa bat bukatu eta berehala jartzen da bertsozale elkarte hurrengoaren, azkeneko, lehenbiziko detaiak eta fintzen eta prestatzen, eta batez ere azken hilabete hauetan eta txapelketa gerturatu ala geratzen diren hilabete horietan izaten da lan gehiena. Eta bai, alde horretatik, ja badara matzagu hilabete batzuk lanean, dena prestatzen, eta dena prest dago, eta larunbat honetan hasiko da Baigorrin, irailaren 23 larunbata, lehenengo saioa, eta horrekin ja abiatuko da 2017ko bertsolari txapelketa nagusia. Zenbat bertsolarik hartuko dute parte? 43 izanen dira guztira, horietatik 11 lehenbiziko aldiz parte hartzen dutena dira, beste 11ek dute bigarren txapelketa nagusia, eta gainerako dira 3 edo gehiotan egondako bertsolariak. Beraz, pixka denetarik, herrialde aldetik, banaketa izaten da txapelketa bakoitzeko, herrialde bakoitzeko txapelketaren sailkapenaren araberako sailkapena izaten da bertsolari txapelketa nagusireko, eta horren araberako banaketa izango da, eta hori, guztira 43 bertsolari, horietatik 8 izango dira abenduaren 17ko finalean beken. Hor baduzue sailkapenerako modu berezi bat, ez? Bai, azkenean Euskal Herriko txapelketa nagusikako sailkapena herrialdetako txapelketetan egiten da, alegia, bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa eta bai Ipar Euskal Herriko Silaba txapelketan parte hartzen dutenek postuaren arabera sailkatzen dira txapelketa nagusira, horiek sartzen dira txapelketa nagusirako lehenbiziko saioetan, eta gero duela 4 urte, hau da, bertsolari txapelketa nagusiko bekeko finalean egon ziren finalistak semifinaletako fasean sartzen dira. Hau da, ez dira hasten orain larunbat honetan hasiko dena da final laurdenetako fasea, 6 saio izango dira eta horrek pasata final aurreko edo semifinaletako faseari ekingo zaio. Eta hor hasiko dira parte hartzen duela 4 urte beken finalista izan ziren 6 finalistak. Berez, 7 gehi txapelduna dira, 7 horietatik une editurreak erabaki zuen ez parte hartzea horrengo txapelketan, beraz 6 dira final aurrekotan parte hartzen dutenak, eta txapelduna, egungo Euskal Herriko txapelduna, Amets Arzayuz, duela 4 urte nagusitu zena, hori zuzenean finalera sartzen da. Beraz, finalistan sartzen dira semifinaletan eta txapeldun izandakoa finalean zuzenean. Beraz, momentuz badakigu 8 horien artean baten aurpegia eta izena bizenak badakizkigu, ez? Hori da, bai, hori ala da, Amets Arzayuz berriro egongo da finalean, hori 4 urtetik errepikatzen den prozedura da, hau da, txapeldun izandakoa zuzenean finalean sartzen da, eta gainerako 7 izenak dira, txapelketan zehar argitzen joango direnak. Hasieran final laurdenetan 36 bertsolari sartuko dira, horietatik 18 pasako dira final aurrekoen fasetara, eta horiei gehituko zaizkie aurretik dauden 6 finalistak, beraz 24 izango dira guztira, semifinalak 2 itzulitara jokatuko dira, 7 saio guztira, 4 lehenengo itzulian eta beste 3 bigarrenean, eta puntu gehien biltze dituzten 7 bertsolariak izango dira finalera Amets Arzayuzekin pasako direnak. Ikusten da bertsolaritza ez dela bakarrik hizkuntza kontua, ez? Matematika kontua. Bai, atera ditugu ere alako kuaderro eta taula batzuk oso egokiak, inorrez galtzeko eta puntuazioekin ikusteko zintzu diren aurrera, fase batetik bestera pasatzen direnak eta... Baina liburuxko batera atera duzu, ez? Informazio guztiarekin pentsatzen dute eskuragai egonen dela nonbait. Bai, berez badira iturri ezberdinak sailkapena jarraitzeko, bai bertsozale.eus webgunean horre egongo da etengabeko informazio eguneratua, bertsoa.eus ataria, gainera orain ataria berritua denak ere eskainiko du astero
asteburuan izandako saioen bertsoaldi honenak, bideotan. Hitzetik hortzera programak ere egingo du jarraipena, eta ETVk beste aulki jokoan saio ere eskainiko du astelehenean txapelketa nagusiari eskainia, eta gainerakoan kartelak, eskuorriak, muralak, hainbat eta hainbat euskarri kaleratu ditugu, oraintxe ari gara banaketa lanetan edo banaketa lana bukatzen, ostatu, taberna, liburutegi, ezberdinetako tokietan, eta horietan guztietan izango da aukera informazio guztia jartzen. Enteratzeko ez dago aitzakiarik. Oso, ze herritan ibiliko zarete? Suposatzen dute Euskal Herri osotik ibiliko zaretela, ez? Bertso saioak eskainiz? Guztira horixe, 14 saio dira, esan bezala, 6 final laurden, 7 final aurreko eta finala, eta bakoitza herri batean eginen da. Baigorrin hasi, hurrengoan izango da Seguran, hurrengoan Leitzan, Zaia, Zumaia, Tolosa, etorriko dira final aurrekoen fasean Bastida, Irun, Maule, Durango, final aurrekoen bigarren itzuli hortan Amurrio, Donibane Loitzune eta Iruñan izango da azken final aurrekoan, eta horrera bakiko da finala, Barakaldon, beken egingo den finalerako zeintzuk izango diren finalistak. Beraz, 14 saio, 14 herri ezberdin, eta gainera lehenengo aldiz 7 lurraldeetan egongo da txapelketa nagusia. Egon izan da, alegia, herrialde guztietan egon izan da txapelketa nagusia, baina ez beti edizio beraren baitan. Eta kasu honetan izango da txapelketa beran 7 lurraldetan egongo den lehenbiziko aldia. Beraz, hori uste dugu seinale garrantzitsua dela, ez dela ere kontu simboliko bat, edo, ezer erakutsi nahia, baizik eta azkenean modu natural batean bertsoak presentzia bat duen eremu hori zehazten duela argi eta garbi horrek, ez? Modu batera edo bestera bertsolaritza eta bertsoa bizirik dago Euskal Herriko 7 lurraldetan, eta beraz txapelketa nagusia ere horren isla da, eta horregatik herrialde guztietan eta Euskal Herri osoan zehar izango dira saioak. Hautatutako herriak aukeratzeko baduzue arrazoirik? Ala, pixka bat Pixka eta arrazoia izaten da, batetik orain arte esandakoa, errespetatzea lurraldetasun ikuspegitik, herrialde ezberdinetara iristea bertsolari txapelketa nagusia, ulertzen dugulako bertsoa biziti dagoela ere muietan eta beraz bere presentzia behar duela ere bai, eta gero askotan kontu logistikoak izaten dira. Hau da, halako saioek behar duten azpiegitura, behar duten jende guztia hartzeko behar den azpiegitura eta baldintza guztiak ze herri betetzen dute, ze frontoi edo polikiroldegi edo areto izan daiteken egokia, eta pixkat horren arabera egiten dira halako hautaketak kontuan hartuta ere, lau urtean behin izaten dela txapelketa eta saiatuz beti ere, ahal den neurrian herri berrietara iristen eta beti ez lau urtean behin ez errepikatzen herriak. Orduan, pixkat irizpide ezberdinak izaten dira eta azkenan horiei segika ateratzen dira 14 herri hauek. Aipatu guztu berrikuntza bat, lehen aldiz edizio berean egonen zaretela Euskal Herriko lurralde guztietan. Baduzue berrikuntza gehiagorik aurtengo edizioan? Berrikuntzak nik ustut, orokorrean egituran eta dagokionean ez. Berrikuntza nagusia hori litzateke, lehenengo aldiz edizio bakarrean saio guztiak izango direla Euskal Herriko 7 lurraldeetan. Berrikuntzak badira azkenan ere bai, lehenengo aldiz parte hartuko duten 11 bertsolariak, eta azkenean batzuk guztien dute, beste batzuk sartzen dira, hori joera naturala eta beharrezkoa da, eta hori seinale da bertsolaritzak bizirik jarraitzen duela, eta orduan berrikuntza nik uste dut bertsolariek beraiek ere ematen dutela, eta alde hortatik interesgarria dela ere lau urtean behin aurpegiak aldatzea, jende berria sartzea, idei berriak, freskotasuna, eta hori guztiak emango diola ziurrenik kolorea txapelketa nagusiari. Monotonia pixka bat hausteko, ez? Hori da. Osan, dena, lehenago komentatu dugun moduan, ez dakite datuen arabera ala izanen den ala ez, baina, komentatu dugu pixka bat, ez? Egian Euskaldun gehien biltzen dituen, eta batez ere euskeraz hitz egin, irakurri idatzi, hola pixka bat orokorrean gehien batzen dituen ekitaldi nagusia izango litzateke agian Euskal Herria mailan finala, ez? Hor batzen dira 14.000 pertsona, eta agian ehuneko mundu guztiak ez du euskeraz ulertuko, baina 80-etik gora. Bai, zalantzari gabe, naiz ausartu esatera handiena den, edo ez, uste du baina, hori ere ez dela importantena, baina bai, zalantzari gabe euskal kulturaren ekitaldi edo gertakari nagusietako bat edo garrantzitsuenetako bat badela zalantzari gabe, ez? Eta
eta bueno, egia da, bekeko irudi horrek eta halako areto erraldi bat beste jendez beteta ikusteak ematen diola ikusgarritasun eta dimentsio handia txapelketa berari eta bertsolaritzari bere horretan. Hala ere, guk beti esaten dugu ez, txapelketa nagusiak ziurrenik, zalantzari gabe, bertsolaritzaren unerik ikusgarriena dela, zalantzari gabe, eta ikusgarritasun aldetik hortxe duela bere mailarik handiena, baina azkenean txapelketa nagusia dela 4 urte horietan eta egunerokotasunean bertsolaritzaren transmisiorako, sustapenerako, ikerkuntzarako egiten den lan guztiaren ondorio bat, ez? Azkenean egunero urtero 20.000 ikasle izaten dira irakaskuntzan bertsolaritza jasotzen dutenak, milaka dira ere bertso eskoletan ibiltzen direnak bertsoa ikasten, ikerkuntzaren arloan lan handia egiten da, Senpelar Dokumentazio Zentroak lan handia egiten du dokumentazioari dagokionean, eta munduko beste ahozko jardun eta adierazpen kultural batzuekin harremanetan lan egiterako ordua, hainbat eta hainbat lan egiten ditu bertsozale elkarteak eta orokorrean bertsolaritzaren inguruko mugimenduak, eta horrek guztiak baimentzen du, edo nolabait horrek guztiaren ondorio da 4 urtean hemen izaten dugun halako une erraldoi eta ikusgarri hori, ez? Orduan, uste dugu garrantzitsua dela hori nabarmentzea, ulertu dadin ez dela 4 urtean sortzen den gauza isolatu bat, baizik eta atzean eta egunero lan handia daukan kultur egitasmo baten parte. Pentsatzen dut zuketanik aukera izan dugula bertan egoteko egun horretan, baina norbait hor ez baldin badago egia esan ulertzeko pixka bat zer den hor bizitzen dena bertan egon behar da, ez? Zirraragarria da holako ekitaldi batean egotea barruan, ez? Eta hori barrutik bizitzarena. Egia esan, telebistaren atzetik ez da berdina, ez da berdin ikusten. Ziurrenik ez da berdina izango, egia da, azkenean festa handi bat dela edo nolabaiteko leherketa handi bat eta hor bizi dela halako, ez da egite, euskaldunontzako katarsi moduko momentu bat, ez? Emozio asko tartekatzen dira, humoretik hasi, unkidura, tristezia, azkenean egun osoko saio bat izaten da, 2 saioetan bereizten da, goizez eta arratsaldez, tartean bazkaltzeko eta tartea badago. Eta nik uste dut, azkenean egun osoko festa handi bat dela, eta nik hemendik gomendio nuke ezagutzen ez duenari gerturatu eta ezagutu dadin zer den. Bai finala eta baita gainerako saioak ere. Memoria txarra eukat aurten, abenduan izanen da eguna? Abenduaren 17an izango da finala, igandearekin, Barakaldoko beken. Eta horretik, esan bezala, badira beste 14 saio. Agian, nabarmentzeagatik, Nafarroan 2 saio izango ditugu, Leitzan bat, final laurdeneko faseko 3. saioa, helduden igandean, urriak bat, eta semifinaletan azkena, erabakigarria izango den azken hori, Iruñeko Anaitasunan abenduaren 2an. Oso, bultzada handia ematen dio txapelketak bertsolaritzari? Bai, zalantzari gabe, nik uste dut, lehen aipatu dudanaren ildotik ez, argi dago momentu isolatu bat dela, ez dela, lan handia duela atzean eta kultur proiektu baten eta egunerokoan martxan dagoen kultur proiektu baten ondorio dela, baina egia da ere bere ikusgarritasunarekin, bere dimensioarekin, eta azkenean jende asko eta mota askotako eta oso ezberdinen jende asko erakartzeko duen gaitasunarekin egia da, bultzada handia ematen diola eta nolabait posible egiten duela agian bertsolaritzatik urrunago dagoen jende asko txapelketa nagusiaren bitartez bertsolaritzak eta bertsozale elkartearen beste proiektu batzuetara gerturatzea eta alde horretatik ukaezina da garrantzitsua dela eta 4 urtean behin dagoen egitasmo nagusia dela eta horrek 4 urterako ere ematen duela bultzada eta oxigenoa. Pentsatzen dut ere garrantzitsua izanen dela elkartearentzat, ez? Azken finean zuek zarete antolatzaileak eta hor barruan jende pila mugituko zarete, ez? Lanean, batez ere azkeneko hilabete hauetan, ez? Bai, zalantzari gabe, hori nik uste dut 4 urtean behin tokatzen denean zalantzari gabe hori izaten da bertsozale elkarteak une batez edo urte betez eskuartean duen egitasmo nagusia eta indar guztiak ez, ze bere jarduerekin eta bere bestelako proiektuekin jarraitzen du, baina egia da indar asko jartzen direla bertsolari txapelketa nagusiaren baitan eta alde horretatik, esandakoa ez. Ulertzen dugu badela zerbaiten segida eta azkenean egiten den lan guzti horren frutua dela, baina egia da ere
behin eginda eta behin arrakasta hori lortuta eta hainbeste jende gerturatutakoan lortzen dela ere jende hori Bertsozale Elkartearen beste proiektuetara bideratzea eta ezagutaraztea eta alde horretatik zalantzari gabe elkartearen jardunari mesede handia egiten dio. Pentsatzen ari naiz final handi horretako egun horretan 4 urte pasa eta gero gaiak aukeratzearena ez izanen lan erresa. Bai, aipatu dugu lehen badela 43 bertsolari direla osotara parte hartuko dutenak, baina haiekin batera jende asko parte hartzen du txapelketan ere bai, ez? Eta bada horretarako gai jartzaile eta aurkezle talde handi bat, ja martxotik ari direnak astero biltzen, gaiak prestatzen, gaien inguruan eztabaidatzen, hone dakarren lan guzti hori prestatzen, ze ez du ahaztu behar azkenean 14 saioetan gai asko eta asko behar direla eta horretarako guztirako badago talde bat kriston lan egiten duena eta horrekin batera ere aipatuko nituzke badela beste talde handi bat epaileena, azkenean ezinbesteko ere bai, txapelketa den heinean, saio bakoitzean, bertsolari bakoitzaren lanari puntu batzuk jarri behar zaizkiolako eta txapelketaren funtzionamenduak hala eskatzen duelako eta horretarako ere badago epaile talde bat, berdin, aspalditia biltzen ari dena, hausnartzen, irizpideak zehazten, pixkat horren inguruko lan guzti hori ere egiten. Orduan, azkenean 43 bertsolariak dira protagonistak, baina ulertu behar du ere dena funtzionatu dezan, badirela beste talde asko eta beste hamarnaka pertsona, gehienak modu bolondresan gainera lanean ari direnak honek aurrera egin dezan. Bukatzeko Nafarroako harrobia zer moduzkoa dugu? Bertso eskoletan jende asko dabil bertso ikasketa munduan, nola ikusten duzu? Nik esango nuke Nafarroan bertsolaritza oso momentu gozoan dagoela, gauza askorengatik, ez? Azkeneko txapelketa, Nafarroako txapelketan iaz ez, barkatu hortengo udaberrian esaten genuen, ez? Inoizko parte hartzaile kopuru altuena izan zuen txapelketa izan zela Nafarroan, horrek argi eta garbi lotura bat zuela transmisioaren arloan egiten den lanarekin, geroz eta eskola gehiagotara iristen gara, geroz eta ikastetxe gehiagotan ematen dugu bertsolaritza, geroz eta gehiago dira bertso eskoletara, eskola orduetatik kanpora etortzen diren umeak, geroz eta bertso eskola gehiago sortzen dira Nafarroan eta horrek guztiak azkenean badu bere isla kasu honetan Nafarroako txapelketan, geroz eta parte hartzaile gehiago, edo, oraintxe bertan martxan jarriko dugu bertsokabi izeneko sariketa bat Iruña herrian eta horre bertsolari gazteak izango dira eta ikusten dugu azkenean transmisioaren arloan egiten den lan guzti horrek baduela bere frutua eta aurrera egiten duela. Uste momentu honean dagoela, oraintxe bertan astetan jakin dugu Nafarroako gobernuak kultur intereseko ondasun izendatuko duela bertsolaritza Nafarroan, hori ere beste lorpen bada eta horregatik iruditzen gauza askorengatik momentu honean dagoela bertsolaritza eta biziri dagoela eta etorkizun oparoa daukala. Ikusten duzu Nafarroako bertsolariren bat txapela jazten aurten? Nahiko genuke, baina nik uste dut agian zaila dela eta bertsolari txapelketa nagusia da, Euskal Herriko bertsolari onenak biltzen dira hor eta beraz maila oso handia da eta beraz nik uste dut edozeinek irabazita ere posteko izango dela eta zalantzari gabe maila altua dago dena eta kompetentzia handia eta beraz ikusi beharko da, baina gustatuko litzaiguke, baina momentuz ahalik eta ongien egin dezatela eta pausoka ea ze pasatzen. Argi dago bertso saio oso politak ikusteko aukera izanen dela lehenengo asteburu honetan, Baigorrin beraz animatuko dugu jendea parte hartzera, mi esker Ander eta ongi izan eta animo. Eskerrik asko. Lanarekin. Bai, eskerrik asko.